Batez bigarren zati, lehenengo zatiin paseiako apurtxu bat eurreko asteatan paseiako modura, prisa hori, lehenengoan sartu gure nahi hori, baina bigarren zatien apur bat geur lortu dugu, landuten gabizen ajusteak sartute, eta ikusi da, eskure, vertikalidadea, faseak, eta esan da bigarren zati oso potente bat dugu. Lehen 10 minututan, bigarren zatiko lehen 10 minututan, ikarrigarriak izan dira, ez dakit 3 edo 4 ensaio heldu dira, eta ja bideratzen duzuen Norgeakoa. Bai, esan da bigarren zati horretan lehenengo zati amaitu dugu ensaio bategaz, konstintak itzen gara partiduri beste ritmo bat sartuteko kapazak garela, eta esan da gure helburuetako bat hori izan, bigarren zati solido egitea, eta esan da oso solido dugu. Azenolako aldaketa Valentziako Norgeakoarekin. Bai, eta azkenean apuru bat Valentziagaz pasoiak une da, geur eukin dugun lehenengo zatie, Valentzin kontrako partiduen egin duen partidu osoan ziar, prisa hori, ansiedade hori, nahia bai, taimina eta geur bai lortu dugu taimin hori ajustetea eta ikusi da apur bat aldea, geuzek onduten dugu zenean gantzak gara gero. Gainera gaur Norgeakoa ez erosoa atezerea izarengatik. Bai, eta Valentziko partiduen antzera, haize asko, lehenengo zatien alde uki dugu, momentu batzutan aprobetxe dugu bai alarbez, baina geur bigarren zati horretan haizea ez da izen eskusa bat, joku etinten dugunean ikusten da geuzek egiteko kapasa garela. Lehen zatian oso parekatua izan da Norgeakoa. Bai, eta partidu guztiek izango dire holan, talde guztiek dire talde sendoak, hasieratan talde guztiek nahi dire, euren jokoa apurtxu bat esarri, baina ikusi da geur jakinin dugule, lan nahi. Eta gainera puntu bonusa, oso zaila da, elite mailan puntu bonusa gehitzea eta gaur lortu duzue. Bai, guretzako helburu lehenengo zan, partidu eurrera tara, eta etxean lortu partidu eurrera tara, Valentzin kontra eskendun lortu, eta behin hori lortuta ikusi dugu apurra partidu zelandoan, ikusten genuen faktiblia esala, gatze gongo da urten, punto bonusea etatea. Eta guzteko jaten bebain nabarmenduta geur, bigarren zatien, azkenen 10 minutetan, defentsan indogun lan. Hiru jokalari gitxia, puntu bat beta dugu lortu, orduen geur, doblemente posik egoteko moduko lana. Erasoan eta bai defentsan.